zuzan hastian bueltatxo bat inean, da rekonozimentu inean, da guztau jaten. Igual gaur bildur gehixen eguten duztena hori da, berua, baina, bueno, zela moldatzegan. Hidrata ondo, jan ondo, eta ertetzen dela, aurrea. Indela 2 urte egin hauen lasterketia, oso politxa pentsagat, gainera etxon duen, eta, bueno, 8.000-tik pasau da denborri eta gainera karrera diferentia da, orduan, zela urtetzen da, gogotxu. Zelan zatuz lasterketara? Nahi baino okerrago izan, helburutako bat zan, aurtengoa, baino lesi batekin eta molestikin nabil bueltaka, eta ez zituzten nahi bezala entrenatzen, eta itxura hona zeuken, hau antolatzea esan nien dola 3 aste, itxura hona zeukela datoriko nintzela, baina gero iskatu okertu zait, eta hemen probatzeko, baina ez dakitzeatakoan. Hane, txeko lasterketan ezin kalerik egin? Ez, noski, hemen egonin bigare, bai. Zen modu zatoz? Gotxo, guraldi hona dau, jende pilo bat parte hartzen, mendizan be jende pilo bat egongo da, oza, que disfrutatzera, a tope. Aquí estamos preparados, mire, ya lo ve, a la guerra, con una herida en la mano, pero espero que no me pase nada en la piedra hoy. Bien entrenado. Venimos preparados, vamos a ver qué tal. Esperaba más calor, está fresquito, quiere decir que eso es bueno. Está un ambiente bonito, ya veo una pantalla aquí gigante, el pueblo va a estar bonito hoy. Jaikin naiz, da pixka nervioso, karrera itxiko goguakin, baina, bueno, kriston egunetara hau, bero ingo hau, baina goguakin, kriston goguakin, egiz esan da. Aurreko urtean kriston igualdi txarrain zoskun, udalaitzera goraino ez ginen igo eta kilometro batzuk kendu zoskuen, eta urten ja lehenengo aldiz rekorrido guztia ingot. Zule jazarri da, gorputza. Hankak erantzungo daue? Espero, baiet, helbo ingo dau, eta ni beroak egiten nahi ona, baina, espero ondo jutia. Baina urduri, eta bukatzeko goguakin, gero ja, pasetan da. Bero asko ingo dau, ni behintzat gainera denbora inbiot, así que bero asko ingo dau, eta gela, gazixia da naruengo, bai. Nietzat kristo motivazioa da, azkenian, noie urte bete momentu hau itxoiten eta entrenetan, eta esperot bukatzia, behintzat karreria eta disfrutatzia. Lasai, beratuko peskatxo bat, eta abezera ateratzen da. Lehenengo aldixea da karreran parte hartzen duzuna? Ez, bigarrena, indala 5 urte inauen, be. Bilurra apur bat, bero honek abezela eragingo duzkun, baina posik eta gogotxu, bai. Bero ingo dau, baina, bueno, nire kasuan beruak ingustora ditzen naiz, eta hidratan bideako ondo, baina gustora, gero, eguna aprotxeko bezalakoa. Lehenengo aldiz da, eta beti dau salantza hori, nola erantzungo dauen gorputzak, gaur gainera bero ingo dau, 23-25 gradu hartien ibiliko gare, eta salantza hori, zela erantzungo dauen gorputzak. Entzun duzue herri mailako kirolariek eta baita garaipenerako favorituetako batzuk ere goizeko lehenengo orduan zer esan ziguten, eta hauxe Arrasateko osoko bilkuren aretoa errealizazio plato bilakatuta. Horra artemaneko lagunak, horra mendi lasterkarien atzetik mendi bizikletan jarraipena egiten ibili ziren Aritz Gordo eta Adiran Jurado ere prest, izan ere horixe izan da urtengo Arrasate udalatxeko nobedadeetako bat, zuzeneko emankizuna indartu nahi izan dute Mondraitzeko lagunek, eta gizon eta emakume hauek udalatxen bueltan egindako lana zuzenean ikusi ahal izan zen. 10 jotzeko minutu gutxiren faltan 400 korrikalari prest, eta horra irteera, horra lehenengo postuengatik borroka hasieratik, eta korrikalariak lehenengo metroetan ikusten ditugun bitartean, ongi etorria emango dizuegu Armailatik saio berezi honetara, Arrasate udalatxi eskainiko diogune saioa, eta esertan hasi aurretik eskerrak eman, lasterketako puntu ezberdinetan irudiak hartzen ibili ziren lankide eta lagune kolaboratzaile guztiei. Horra, aurten egin beharrekoak, ibilbideak ez zuen aldaketarik, iazkoarekin alderatuta bai, iaz udalatxe ez zutelako igo eguraldi txarra izan zutelako, baina horra 21 kilometrotan, Anporretatik udalara, udalaitzera igo, Besaidera jaisteko eta ostera ere udalatik herriko plazara buelta. Ona hemen kanposantuko lehenengo irudiak, horra Adiran ikusi dugu, lehenengo taldetxoari jarraika segituan ikusiko dugu, lehenengo emakumezkoarekin, Ainara Urrutiarekin zela joan zen Aritz Gordo, horra Urrutiaren jarraipena egiten, eta diogun moduan horra herri mailako 400 korrikalari, Garazia Basolo bigarren postuan zelkatu zen emakumezkoa, hasieratik gaingainean izan zuen Maider Unanue, baina Maiderrek lasterketaren bigarren zatian atzera egin zuen, eta aurre hartu zioten Oiane Zarazketak, eta orain momentuan haren aurretik pasaberri den Ane Zabalak.
Esandako moduan hilerriko irudiak ikusten ari gara, hortik Anporretarako bidea hartzen zuten mendi lasterkariek, eta Anporretara bidean gizonezkoen multzoan segituan egintzen taldetxoa Horra, Aitor Ajuria, Walter Becerra, Ibai Larrea eta Asier Azkarate. Hasieratik aurrealdeko talde horretan. Eta atzetik, emakumezkotan, Ainara Urrutia irudiotan bakarrik egin zuen Atxabaltarrak lasterketa. Bada, pentsa gizonezkotan hasieratik ze ritmo jarri zuten, Gontzal Murgoitiok 2022an udalararteko lanak 31 minutu eta 17 segundotan egin zituela, eta atzokoan 4 lasterkari horiek, Walter Becerrak, Asier Larreak, Ajuriak eta Azkaratek 4 lortu zutela udalararteko zatia azkarrago egitea. 31 minututik bera ibili ziren 4, baina ordurako Ibai Larreak aurre hartu zuen. Meatzerrekan bertan erabaki zuen Antzolakoak lasterketa bakarrik egin nahi zuela, bere erritmoan ibili nahi zuela, eta diogun moduan Meatzerrekan erritmoa aldatu eta bakarrik egin zuen udalararteko zatia eta hortik aurrerako guztiak ere bai. Horra udalatxeko irudi ederrak dronarekin hartutakoak, hor bada beste leia bat, bada beste sari berezi bat, bereziki antolatzaileek mimos prestatzen duten saria, Joseba Iglesias omentzen duen saria. Bada hori, udala eta udalatxa artean azkarrenarendako den sari hori, Ibai Larrearendako izan zen, esportiba taldeko mutilak 21 minutu eta 45 segundotan igo zuen udalako auzotik udalatxeko gurutzera. Horren bestez, gizonezkotan Joseba Iglesias saria ere Antzolakoarendako izan zen. Hemen Inigo Alzolak lagunduta tarte horretan Antzolakoa ikusle guzti horien txaloak jasotzen, igoera egiten bigarren denbora honena Aitor Ajuriak egin zuen, Gatzagarrak 22 minutu eta 59 segundutan geratu zuen erlojua tarte horretan, baina Anporretan ere bera ikusi genuen erritmoa jartzen, eta hori guzti hori ordaindu egin zuen lasterketaren bigarren zatian. Atzetik aurrerako lana egin zutelako Asier Azkaratek eta Walter Becerrak, eta Ajuria 4. postuarekin konformatu behar izan zen. Ibai Larrea lan nagusiak eginda, gurutzea gaindituta, hortik berako bidea jaitsiera teknikoa da, eta esan dugu 2022an Murgoitiok ezarritako udalararteko tartean lehenengo 4 atzo azkarrago zebiltzala, baina udalatxeko tontorrean Larrea zen bakarra Murgoitioren errekorraren azpitik zebilena. 52 minutu eta 53 segunduko denbora egin zuen Murgoitiok 2022an udalatxeko tontorrean, eta Larrea minutu bat azkarragoa izan zen. 51 minutu eta 58 segundu egin zuen Larreak udalatx tontorrean. Horren bestez, errekorra oraindik eskura zeukan Larreak. Ikusi dugu Ainara Urrutia goialdean, ikusi dugu Abasolo haren atzetik, hor ikusi dozue 3. postuan sailkatu zen Eibartarra, Oiane Sarasketa, eta ordurako aurreratuta zeukan Lazkaoko korrikalari Maider Unanue. Jendetza batu zen udalatxeko azken metro horietan, horra Aitor Ajuria 2. postuan iritsi zen tontorrera, esan dugu Ajuriak ere igoera oso ona egin zuela, Gatzagarra ikusleen txalo artean, eta honek bai jaso zituela tarte horretan txaloak. Asier Azkarate lehenengo arrasatearra. Tontorrera iristen, podiumeko postuetan zegoen Mondragoetarra, azken urteetan Arrasate udalatx lasterketa geroago eta hobeto egin du, eta urten podiumeko 3. koskara igo da.
Ara, Walter Becerra, zenbat balio duen esperientziak etzen itxutu igoerarekin aurrealdeko laukote horretan bera izan zen azkena tontorrera iristen, baina goitik berako bidean hortik eta plazaraino hartoko bidean aurreratu egin zituen, bai Aitor Ajuria eta baita Asier Azkarate ere. Joan den astean Kilimonen erakutsi zuen sasoian zegoela, eta 15 egun barru Aloinako igoeran ikusiko dugu Aloinan gehienetan irabazi duen korrikalaria. Seitan igo da behintzat podiumeko lehenengo koskara Walter Becerra oinatin, eta baieztatu zigun aurtengo edizioan ere bertan izango dela. Txalo artean, tartean Debago Indarrak ere iristen ari ziren, eta biztan zegoen bai bertako ikusleendako horiek zirela txalotu beharreko, bereziki txalotu beharreko mendi lasterkariak. Mikel Velasco ikusi dugu, Riker Agirregabiria, Aritz Kortabarria, denak ari ziren etxean leian. 15 onenen artean zailkatu ziren 3 lagun horiek eta segituan goaz. Lasterketa burura Ibai Larrea udalatxetik jaisten utzi dugulako. Horra, Antzulakoa goitik berako lanetan, Txukurrilora bidean, antzuten Mondraitzekoek urrengo anoa postua eta Posutxuetatik Besaidera oraindik joan egin behar da. Horre, badaude kilometroak eta badirudi goitik berako bidea dela udalatxetik Besaiderakoa, baina diogun moduan ikusi dugu hor Larrea tarte batzuetan aldapa gorak ere igotzen. Zonalde gora beratxua da hori, teknikoki zaila eta kosta egiten da hor metroak aurreratzen joatea. Bien bitartean goza dezagun tontorreko irudi ederrauekin eta segituan goaz emakumezkoen lehiara. Aitortu ditzagun lan guztiak Julen Elorza eta Josu Txintxurreta dron horiek gidatzen, eta ona hemen, Ainara Urrutia emakumezkotan lehenengoa udalatxera iristeko azkenengo lanak geratzen zitzaizkion, txalo, zaparrada, galanta, aretxabaletakoaren dako, babes ederrean egin zituen metro horiek hor ere alzola kameralari lanetan zuzenekora begira, eta Urrutiak berak lasterketa amaitutakoan aitortu zigun. Azken lasterketetan ez zuela nahi moduan gozatu, aurrealdekoen borroka horretan ibili zela, Kilimonen esaterako bigarren zailkatu zen, baina Arrasate udalatxen helburu garbia zeukala lasterketaz gozatu nahi zuela, eta lortu zuen batetik gozatzea eta bestetik gainera lasterketa bera irabaztea. Tontorrean, Ainara Urrutiak ordu bat 5 minutu eta 37 segunduko denbora egin zuen, Joseba Iglesias saria ere beretako 28 minutu eta 19 segundotan igo zuen udalatik udalatxera. Horra, Ane Zabala Arrasatearra beteranotan lehenengoa izan zen eta gutxigatik etzen podiumera igo. Esan dugu baina Urrutia Onditz Iturbek 2022an ezarri zuen errekorretik urrun zebilela, orduan Iturbek hain justu ere ordubetean geratu zuelako erlojua, ordubete eta 36 segundu, eta Urrutiak esan dugu tontorrera iritsi orduko 5 minutu gehiago behar izan zituelako. Etzen helburua baina Urrutiarena errekortatik gertu ibiltzea, esan dugu lasterketaz gozatzea nahi zuela eta aurrealdeko postu horretan bere burua bakarrik ikusi zuenean, gauzak beste patxada batekin hartu zituen. Horra, Ainara Urrutia goitik berako lanetan, eta segituan Urrutiaren eskutik joango gara Besaideraino 13 kilometroraino,
aurrealdekoen borroka horretan zein eta zelan zebiltzan ikusteko, eta horra, goitik hartutako aireko irudi horietan ere, eroriko txiki bat izan zuen hor Larreak, mendian hildako mendizale euskaldunak omentzen dituen monumentu zaharretik, monolito zahar horretatik pasatu beharra zegoelako aurrera egiteko, noa postua behan zegoen, leku berezia, Zalantzabarik, Besaide, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa batzen dituen puntua, lehenengo postuan ikusi dugu hor. Ibai Larrea eta bigarren Aitor Ajuria oraindik ere bigarren postu horri eusten, ze luzea egin zitzaion Ajuriari, bigarren zati hori Besaidetik eta Arrasatera arteko zati hori. Ordurako hirugarren postuan Asier Azkaratek jarraitzen zuen, baina pentsa zela egin zuen Walter Bezerrak egan Besaidetik udalara, laugarren joatetik bigarren postuan egotera pasazela Sestaokoa. Besaiden ordu bat 16 minutu eta 38 segunduko denbora ezarri zuen Ibai Larreak. Eta Aitor Ajuria 3 minutu terdira pasazen, beste minutu eta erdi behar izan zuen Asier Azkaratek, eta beste segundu gutxi batzuk, beste minutu bat eskaz, Walter Bezerrak, baina udalan gauzak aldatu egin ziren. Ara, emakumezkoen borrokan Ainara Urrutia zela iritsi zen Besaidera, Atxabaltarrak Besaiden honako denbora egin zuen, ordu bat 37 minutu eta 41 segundu, haren atzetik Garazi Abasolo 5 minututara. Besaiden ere Oiane Sarasketak jarraitzen zuen hirugarren postuan, irudiotakoa Maialen Arratibelda 6. sailkatu zen emakumezkoa, haren aurretik izan zen 5. Ainhoa Lendinez, eta hemen dozue Ibai Larrea azken metroetan Monterronetik jaisten, Arbolapetatik Zeber Altubera, ordurako jende asko animatzen, eta horra azken zuzena. Erdiko kaletik gora, plazan bertan zegoen helmuga gurutzatzeko segundu gutxiren faltan, errekorra hobetzeko puntuan zetorren ark aitortu zigun etzekiela errekorra horren gertu zaukanik, babai. Antzolarrak 10 segundutan ondu zuen 2022an Gontzal Murgoitiok ezarritako marka. Baina aspaldian inoten karrere politzen egin zezen da. Kriston ambientia, giruape lagundu hau, organizazioa kristona eta holako karreria gero resulto bat gona izan da, zikotu zepozik. Horra Antzolarraren esanak helmugan aspaldian egin duen lasterketarik ederrena izan dela aurtengo Arrasate udalatx, pozik egoteko moduan egongo dira antolatzaileak, mondraitzekoak. Horra, bigarren postuan sekulako esperientzia duen Walter Bezerra. Indarrak ondo gorde datzetik aurrerako lana eginda eta txaloak Asier Azkaraterendako lehenengo Arrasatearra helmugan podiumeko 3. koskara igo zen. Leher eginda helmugan, dena emanda, baina honek ere indarrak neurtuta. Horra, aurtengo gizonezkoen podiuma Ibai Larrea, Walter Bezerra eta Asier Azkarate. Eta segituan ikusiko ditugu emakumezko azkarrenak helmugaratzen, baina lagun honek ere merezi ditu txaloa. Aitor Ajuria Gatzagarra, honek Arrasate udalatx irabaztea badaki zer den, Domekan garaipenaren aldeko apustu garbia egin zuen, lehenengo zatia oso indartsu egin zuen, erritmoa berak jarri zuen anporretan, baina bai bigarren zatia luzea egin zitzaion, eta gizonezkoetatik emakumezkoetara. Ainara Urrutia irudiotan, Ainara Urrutia Arrasateko kaletan. Errekorra ondu ez, baina lehenengoz garaipena iaz bigarren izan zen. Urrutia aurten Atxabaltarra, Arrasateko lasterketako lehenengo koskara. Horra, azken metro horietan ondo lagunduta, Ainara Urrutiak lasterketa irabazi zuen 2 ordu 17 minutu eta 15 segunduko denbora eginda. Ez zuen kontrariorik izan, eta jarraian datorren korrikalari honek ere merezi ditu txaloak. Antzolako 8.000 irabazi zituen Arrasate udalatxen bigarren Atxabaltarra podiumean, Debagoien darrasko Arrasate udalatxeko protagonista izaten, Garazi Abasolo proba borobila eginda. Horra, protagonisten arteko bezarkada, podiuma osatzeko 3. bat geratzen zen eibartarra hau Oiane Sarasketa, irudiotan dozuen emakumezkoa, eta 4. sailkatzen Ane Zabala Arrasatearra izan zen. Honek ere badaki Arrasate udalatx irabaztea zer den, horra emakumezkoen podiuma, horra erretratu nagusietako bat, eta hemen lehen aipatu dugun Ane Zabala, Arrasatearra bera veteranotan onena iaz
hiru handiak irabazi zituena, beste arrasatear bat Asier Azkarate, hori ere igo zen podiumeko koska horretara, sariak jaso zituzten Javier Irazabal, Elorrioarrak jaso zuen gizonezkoen veterano mailako saria, Joseba Iglesias omentzeko saria Ainara Urrutiarendako eta Ibai Larrearendako, normalean lasterketa irabazten dutenak izaten dira udala eta udala txarteko tarte horretan azkarrenak, baina ez beti, eta podiumeko irudiekin emango diegu paso ondoren egindako elkarrizketei. Horra hirugarren sailkatu ziren Oianes Arazketa eta Asier Azkarate, bigarren sailkatu ziren Garazia Basolo eta Walter Becerra, eta lasterketako irabazle Ibai Larrea eta Ainara Urrutia. Bueno, Ibai, lehenengo eta behin, sorionak, inosun karreriatik, batipat rekorra bati duzulako, ez dakit, ze moduz handan karreria, ze giro euen hor udala hitzaldian. Eskerrik asko, kriston ambientia, jende pila bat, mendipuntia gainezka, behian ja, ziratik, dana bete eta zuen rekorrido zua, eta ni be ondo sentiu naiz gorakuan batez be, ondo sentiu naiz zenean ez dutu dut gorakuan, berakua bezaide arte nahiko ondo indot, baina gero pixkate bezaidetik aurrera pagau indot. Eta, guztu haindakoakin. Arte handixa atara dozu, minutu batzuk errekorren azpitik be, zeu esan duzu ez, gero karreria luzia da, eta horbe ez dut inbiar da. Ez dakit jaber, momenturen baten atzekaldetik etorren Walter Becerra be zuri errapoteko bilurrekin zozen edo. Bai, justo bezaiden horre monumentua buelta emute jako, eta buelta emun jaunean ikusi indot. Eta horre gertu ikusi dut, eta larritxu naiz pixkat, saiatu naiz ez dutzen, baina indarra handik geneukan. Eta, hori aldan hain dut, eta oso guztua, ondo erten da, eta... Lehenengo aldiz hemen arrasatu udalatxen, ze pentsa osatzu karreria, zelako pentsa osatzu? Kristona, esan dututen moguan, kriston ambientia, organizazioa be oso ona, jende dana animatzen izenak ingainea, eta hori oso emozionantia norbeandako, oso guztua. Lehenengo aldiz, garaipena arrasate udalatxen, giro oso ona, onda, zela fanda karreria. Nik aurre asko disfruta dut, hasieratik bukaerara, holaxe urten daz bebai, mentalidade horrekin, irtetzen dela, disfrutatzera. Eta bero amarretan ondion freskito zauen, ni bero larrei ez topa, begitza esan, habituai ambientotan da ura botatzen eta julinaz, eta oso kostiente dintzen berua pasauko nahuela, eta saiatu naz ondo hidratatzen, eta izan da pasada bat, zenba jente animetan, egiz esan eguralde honen laguntzen da ikusrientzako taula bebai ez animatzeko eta posik. Pues en la primera parte de la carrera, la subida, unas sensaciones no muy buenas ya de dejarme llevar, no me apetecía correr mucho, iba ya perdido. Y luego justo la primera parte de la bajada también, el otro día tuve una caída en el Quilimon-Trail y andaba un poco herido de las manos y las piernas. Hice la bajada tranquilo, no hice muy... Pero luego cuando vino la travesía cambié ese chi en la cabeza que ya estaba perdido cuarto y empecé a remontar, empecé a cambiar y ya hice lo que yo sé, correr. Y ya me vine y de repente pude entrar segundo aquí, eso ya pues me alegra bastante. Un ambiente impresionante, la verdad que muchísima gente en la montaña, en la cima, una escurriña muy bonita allá adornando. Y sobre todo en el pueblo, un ambiente, una carrera que vale la pena que vengan, de verdad, porque es una carrera muy bonita, no me esperaba tanto ambiente. Sentsazio honakin pozik, gainera hemen bukaeran zagoen jende pilo bat animetan, eta oso pozik indakoakin. Ez dakit gorputza zela erantzun dutzun, bero egiten dau, bero egiten eben hango izan, bai, imagina egiten dut, eta ez dakit zela erantzun dutzun, bai udalaitze egiten da, bai gero udalaitzetik berazkoan. Bero kristona urpilo bat erandot, gorutza oso ondo erantzun duz, gero berutza, baina berua gaitxik ez da izen, da, igual teknika faltia. Baina oso pozik, sentsazioak onak izen die, bukaeran bain jalduzeia bezaidetik onuntza, eta, injan inbier, ja, rekuperetako. Asier, etxian, karreria, hirugarren sailkatuta. Bai, egisa esan, kasi espero ez nahen postua izan dela, banekisen, ondo ibili halko nitzela, baina, azkenean hirugarren postua eta hemen zauen nibelakin eta etorri den korre horiekin kristoneko motivazioa da, kriston ilusinio ditzen dozta gainera etxien, hasi que pasaba bat. Eta etxian, etxeko jendiakin zer dago zuzateko, udala goixan hemen kalian egon dian horre daneri? Pasaba da, bideo bazterretan da, jente zauna, izena, zure izena entzutia lekuanetan kristoneko motivazioa da, kristonin jarra muten dago, hasi que la hostia da. Gustora oso posik eindakuakin, hau indala 2 urte inebale lehengo aldiz karreria, eta helburua 2 ordu eta erritik geiztia zan, eta egin dut.
eta oso pozik disfrutau dut, sufridu dut, baina helburua beteta, así que ya está. Bero asko egin dau, baina bueno, uste dut nahiko ondo gestionau dutela, hidratatzen joan naiz karrera guztian zehar, eta gero egisa da, ibilbide guztian zehar, batez be udalatik udalaitzera, jendez gainezka zeuan, eta horrek kriston animuak emoten zitsun, eta orduan ahaztu itzen da beste guztia, emoten detzindarra egora heltzeko. Oso ondo igerrinaz, gauzire hori. Gero beruek eta apurra bat danoi moduen, ez? Pasadien mondozte eta ja maieran ezin izen dut ritmua guanto, baina gustora, jente asko, karrera poliki eta kriston ambientia, así que posik. Zau azkenien hemen inguruko karrera polikienetariko da, arrasaten gainea gero herrixen be kriston ambienti egoten da, orduen ez hobeto ikeko, bakarrik ona etortzi beti mereziru dau, ondo erotxo hartu ikarrerie. Zoragarri benetan, mendiza jende gainezka, eta momentu danien sufritzen, baina disfrutatzen, gozatzena, bai. Esatia gabarra motz gelditzen dala, ze gaur mendizan ikusi dana izugarri izan da, eskertzeko bada danoi, ze leku danetan jende pilo bat animoak emuten, eta benetan eskertzekoa. Gizonezkoen veteranoan sarixe eruan duzu, eta gaina zeure urtebetetze egunia jakina eski dozkugunez. Arro goteko lana ez da? Bueno, arro ez dakit, arro ero ez arro, lotza pixka pasado podu indian bentsa. Zugarra izan da, ez pasan jenteatik eta antolakuntzatik, hainbeste ur, hainbeste erana, hainbeste jente, hau oso nekeza izango ditzake gaur itxesaban egunakin. Lasterketa aurten pasada bat, sentsazioz gustora, niberoarik ondo nabil, eta oberena pasada bat esango dut, zegama txiki moduko bat egon dala udalaitzen izan da, pasada bat goian zegoen giroa, eta bueno, gaurkoa errepikatzekoa, baina seguro, vamos, hau lasterketa hau pasaba da. La verdad es que me habían hablado de esta carrera y un amigo mío tenía aquí una compañera del trabajo y venimos desde Albacete porque nos apuntamos, nos dijeron que teníamos que venir, que era dura y aquí estamos. Egiz esan da pasaba da, aurten eskina ganetan jendia, eta herrira sartzen zanean, ambientia kristona, eta horreia bultza, metaraino bultza etxegotzu. Ondo, bastante gustoa, da pixka bero, baino gustoa, esan puntan jende pila da juntau da, eta indarrak emateizkizu horrek. Bero asko hori bai, hasieratik nahiko ondo hasi gara, goruzkoan ondo, eta gainera udalaitzeraino kriston jente pila eguen. Aurreko urtean ezin izango den udalaitze ego egualditxati, baina aurten igo du eta eskertu da goixan egondan jentia, gero beruzkoan ostia, bero asko eta hori notau da. Izen da, increíblea, sobre todo, puntu konkretuetan, baina udalaitz gainean zauen mareia izen da espektakularra. Nik ez dakiz egan baizkorrin zedan, ez daztotelako zeu inoizin, baina udalaitzeko espektakularra izen da pasada bat, bai. Osa, emozionatuta iritsi naiz benetan eian, negarrez. Oso polita, jendia kriston meritua, animatzen denbora guztian, da gaina biroia minto pila bat, ur pila bat, jendea super jatorra, así que zorionak.